master hau, izenak berak esaten den moduan, Euskal Hizkuntzalaritza eta Filologia ikerketa masterra da, eta horren azpian, esan nahi duguna da, Euskalaritzaren munduan ikertu nahi duenari zuzenduta dagoela. Eta horrek zer esan nahi du, gutxi gora bera, horri izango da, Euskara hizkuntza bezala hartuta, Euskaren egiturari begira dagoela zuzenduta, hori aztertzeko, gramatikako ikuspuntutik, euskal dialektologiatik, Euskaren historia eta filologiaren alorretatik, eta gero baita ere Euskaren erabilera bera. Hori begiratuta, hori testuetara begira, horrek esan nahi du, euskal literatura ere alor badana master honetan ikertzen dana, eta hizkuntzalaritza aplikatua kasu honetan euskarari. Horrek esan nahi du hor ikutzen direla soziolinguistikako gaiak, hizkuntza planifikazioa, psikolinguistika, alegia prozesamenduetan nola doa, euskararen jabekuntza eta holako kontuak. Ikerketa egitekotan argi neukalako euskara zela ikertu nahi nuen hizkuntza, eta master honek eskaintzen zian aukera euskararen alor asko ikutzeko edo alorra askotan sakontzeko, ezta? Nik ez nekien hizkuntzalaritza, dialektologia, historia, dozer egin nahi nuen, guztia gustatzen zitzaizkidan eta honetan aukera nuen, ezta? Alde batetik egutegia eta ordutegia nire interesetara moldatzeko, hori oso malgua delako, zuk aukeratu aldituzu zure interesekoak diren ikasgaiak eta ikerlerroak, eta bestetik, hori, ez zarelako bakarrik batean zentratzen, aukera asko daukasulako. Batez ere doktorego tesira, honek bidea ematen dizu doktorego programaten sartzeko eta jarraitzeko sakontzen eta ikertzen hartu duzun ibilbide tematiko horretatik, baina hortik aparte ere, egin ezkero gero irakaskuntzako beste ikasketa batzuk ere, hezkuntzarako euskara irakasteko aukera ematen du, baina unibertsitatean adibidez sartzeko, master hau eginda, beste puntu batzu dira, gero adibidez lanpoltsetan sartzeko, hori ere bada bide bat, ikerketa master hau eginda, eta gero horretatik aparte, hezkuntzatik aparte do, hizkuntza euskararekin zerikusia daukaten enpresekin, esan dezagun, izaleike, plangintza, hizkuntza plangintza esaldi dena, bezaina soziolinguistika klasterra bezalako gauza baten, izaleike baita ere argitaletxekin lotutako kontuekin, euskara aholkulari gisa be bai, eta gero asko, gure ikasle asko ere, euskara teknikari daude udaletxetan. Master honen antolamendua, 5 adar edo 5 ikerketa lerroren inguruan dago antolatuta, eta 5 adarre daukate egitura berdina, euren bakoitza bere aldetik. Eta 5 adar horiek dira euskal dialektologia, euskal gramatika, hizkuntzalaritza diakronikoa eta euskal filologia, hizkuntzalaritza aplikatua eta euskal literatura. Hori dira 5 adar nagusi, guretzako deitzen diogu adar edo ikerlerro tematiko. 19-20 ikasturtetik aurrera lortu dugu, edo unibertsitateak sinatu du, titulazio bikoitza egiteko aukera gure masterra eta UBM Bordeleko unibertsitatearekin. Hori importantea dela, ikasle asko nahiko dut titulazio bikoitza egin, edo baita ere lan egiteko aukerak zabaltzen dituelako, iparraldean lan egin alduzu, naizen eskero. Master maila behintzat titulazio bikoitza izateak esan nahi duena da, ikasleak alduela aldi berean, 2 titulazio desberdin eduki, 2 unibertsitate desberdinetakoak. Jakina, horretarako egon behar dira, komunean dituzten 2 masterrek, eduki behar dituzte, eman komunean, ikasketa programa. Konforme orduan gure kasuan, Euskal Herriko Unibertsitateko gure master honek eta Université Bordeaux Montaignekoak badauka bere aldetik dauka Master en Études Basques deitzen dena. Eta orduan, horiekin batera egin duguna da, akordio bidez, ikasle aukera zabaldu, bai bertakoek hona etortzeko eta gure ikasleak ara joateko, eta orduan urte baten egin aldituzte, lortzen aldituzte, 2 titulazioak batera. Masterren antzeko interesak ditugun ikasleak elkartzen gara, orduan
Horrek ematen digu aukera nolabait sare moduko bat sortzeko, baina ez bakarrik ikaskideekin, baita irakasleekin eurekin ere, ezta? Nahiko harreman hurbila dago ikasle eta irakasleen artean, eta, bueno, gainera, masterrean aurki dezakegu euskal hizkuntzalaritza, filologia, literaturaren nukleo nolabait, ezta? Eta irakasleek oso ondo dakite zer egin den gauza baten inguruan eta zeintzuk diren gaur egun emankorrak diren gaiak ikerketarako batez ere, eta bueno, horrek laguntzen dizu nolabait ikertzeko dauden adarrak edo ikergai zehatzak topatzen, ezta? Eta bueno, ikerlerro asko ukitzen direnez, aukera ematen dizu zure gai zehatzan sakontzeko, murgiltzeko eta benetan ikertzeko, baina nolabait beste ikasgaiekin eta ikuspegi orokorrago bat eta osoago bat lortzeko.